Bazko eta Salvatore hilanena mendekoste, eta ni gaixo hau triste, xitik ere ez peinaite. Frango gazte nintzalarik, eritarzin basarturik, sobera gai beilaturik, badit ondorio unik. Hogoi eta lau urtetan, eri bat ofe batetan, ene laguna plazetan, tani gaixua penetan. Mendigarai medizia, ene konsolatzailea, lizezada zibizia, pena da hola hiltzea. Ni hiltzen ba nizuntarik, ez egin otoinigarrik, ez jauntzi hoi albeltzik, ez petit sino beharrik.